Tecnaliako zuteen aurreko segurtasun laborategian, material eta produktu ezberdinek zute baten aurrean duten portaera aztertzen dugu. Saiakuntza hauen bidez, fabrikatzaileek euren produktuak merkaturatzea lortuko dute, araudiak ezarritakoa betez, eta aldi berean, guztiok egunero erabiltzen ditugun espazioak seguruago bilakatuz. Horrean, hiru saiakuntza mota dauzkagu. Alde batetik, erreakzio saiakuntzak, bestetik, resistentziako saiakuntzak, eta azkenik, zute batean zabalkuntza aztertzen dituzten saiakuntzak. Lehenik eta behin, erreakzio saiakuntzetan, zute baten aurrean material eta produktuek dutuen bero ekarpena aztertzen dugu. Eta hortarako, parametro ezberdinak neurtzen ditugu. Bero emaria, ke baten botatzen duen kearen toksizidadia eta ke kopurua, eta azkenik, material hortatik erortzen diren tantanak edo batik. Segurtasun laborategi honetako beste alorretako bat, zuaren aurreko erresistentzia saiakuntza dira. Erresistentzia saiakuntza hauetan, edozein eraikin motetan aurki ditzakegun atalei, ala nola ateak, hormak, aireztapen konduktoak, edo beste edozein soluzio konstruktibori, eskala erreal batean probak egiteko gai gara. Horretarako, prestatuak ditugun labela. Eraikinen atalez gain, tren eta itsasontzietako atalei ere egiten dizkegu proba berak. Saiakuntza hauen helburua parametro ezberdina neurtuz zuaren aurrean jasaten duten denbora neurtu eta aztertzea da. Behin saiakuntza burututakoan denbora zailkapen bat lortuko dute eta denbora hori izango da hain zuzen zute posible baten aurrean izango dugun segurtasun berme. Azkenik zu batean zabalkuntza aztertzen dituzten saiakuntza dauzkagu. Saiakuntza hauek daude bideratuta sistema konstruktibo konkretu batera, hain zuzen ekartzaetara, eta egiten duguna da, eskala handian zute bat irudikatu, kela batea guzti zabalduta egongo balitz bezala, zute horrek leiho bat apurtu eta leiho hortatik irten, eta fatxada beran zelako zabalkuntza duen aztertzen dugu, bai goiko etxebizitzetan eta bai albotako etxebizitzetan zute horrek zabaltzeko duten aldean aztertuz.